Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur platoan Maider Gabilondo izango dugu gurekin. Bera, Nafarroako gobernuz kanpoko erakundeen koordinakundeko kidea da. Besterik gabe, has gaitezen betiko edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Botere judizialak Delgado fiskal orokor gisa abalatzen duela dio albiste nagusiak, eskuineko presioaz gain. Argazkian, Cuixart baimenarekin kartzelatik atera dela irudikatzen da. Horretaz gain, Maria Gamez Guardia Zibila zuzentzen duen lehen emakumea dela aipatzen du. Baita parlamentuak tokiko inbertsioen plana luzatu duela ere. Bildu, PSN eta Geroa Baik txupinazoaren hautaketa bozka bidez egitea defendatzen dutela ere nabarmentzen du Notiziasek. Eta helduen hezkuntzak ikasle kopuru errekorra lortu duela azpimarratzen du, 5.853 ikaslerekin. Horretaz gain, Almodobarren Dolori Gloriak 6 feroz sari eskuratu dituela jakinarazten du, eta kirolarloan alde batetik Adolfo Baines 2018-2019ko Andorrako entrenatzaile onena izendatu dutela dio, eta honek Arrasate inspirazio iturri bezala kontsideratzen duela. Bukatzeko, Belaskok osasunak barrari buruz egindako kexak aitzakotzat hartu dituela jakinarazten du. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Titularrak Itoitzko ura Erriberara eramateko erabakiak 16 hilabeteko atzerapena daramala dio. Argazkian, fiskal nagusiaren izendapenak botere judizialaren kontseilu nagusia banatzen duela nabarmentzen du. Horretaz gain, oposizioak mailari txupinazoaren sistemarekin jarraitzeko eskatu diola aipatzen du, eta Paris 375ek aurrera jarraituko duela elkartasunari esker. Bestalde, PSNek esan duenez, gobernu zentralak kurrikulumetik erlijioa aterako du, eta politikarekin jarraituz, Txibitek eta Espartzak agerian utzi dute berriro bien arteko haustura. Bukatzeko, Superkopako Nafarroako futbolaren irabaziaz mintzatzen da Diario de Navarra. 2. eta 3. mailako klubek euren irabaziak 43% arte igoko baitituzte. Gara egunkariarekin jarrai dezagun. PSE eta Euskal Herria Bilduk lakuak presoen gaiaren inguruan izandako diskrezio falta kritikatu dutela da albiste nagusia. Argazkian, bestalde, Paris 375ek ateak ixtea ekidin duela dio, 70.000 euro lortu ondoren. Horretaz gain, aurten Nafarroak 20 desobiratze egiteko aurreikuspena duela ere aipatzen du Garak gaurko azalean. Baita PSEek lakuari Pedro Sánchezen 155 digitala elegiteko eskatu diola ere. Bukatzeko, Libiako gerraren inguruko analisia eskaintzen du, geopolitika aldakorra frogan jartzen baitu. Berriarekin jarrai dezagun. Titularrak auzitegiak Osakidetzako beste bi oposizio ikertuko dituela dio, eta etenda dauden 13 adjudikazio. Argazkian, aldiz, Txinak txerrikiaren merkatua irauli duela jasotzen du. Azaltzen duenez, izurri afrikarraren eraginez, txerri hazkuntza 40% murriztu da Txinan eta kanpotik ari da inportatzen. Horrek, Europako hiltegietan prezioa ia 40% igoarazi du. Beste argazki bat ere badago azal honetan. Bertan, Jorge Freiter Romero ageri da. Freiter Romero Kolonbiako Unibertsitateko irakaslearen semea. Paramilitarrek hil zioten aita eta orain fiskaltzak onartu du gizateriaren aurkako delitua izan zela. Horretaz gain, Idoia Mendiak presoak hurbiltzeko proposamena Jonan Fernandezen ekinbide pertsonal bat dela esan duela ere aipatzen du berria gaurko azalean. Baita Baionan, martxan alderdiaren bilera bat trabatu dutela erretreten erreforma salatzeko protesten barruan. Bestalde, Javier Aizpuruari materialean fisika zentroko fisikari egindako elkarrizketari ere tartea egiten dio, eta bukatzeko anguletan ibiltzeko trabetaz ere mintzatzen da. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Pirinioetan elurragatik alerta horia ezarri dutela dio. Gainera, igandean, elur mailak behera eginen duela jakinarazten du. Elurkota 700-400 metro inguruan kokatuko dela eta temperaturak behera eginen duela. Dioenez, Iruñera ere iritsi liteke elurra. Horretaz gain, epaitegi gorenak kaleratutako TRV-ko 2 langile berriz hartzeko agindu duela ere azpimarratzen du. Eta bukatzeko, kamioilari bat salatu dutela aipatzen du,
tabletean telenovela bat ikusten ari zela gidatzeagatik. Aipatutako ez gain, Iratzeko monasterioko indusketa lanak amaitu dituzte. Iratzeko Santa Maria elizaren ateak larunbat honetan irekiko dituzte antolatutako taldeek bisita egiteko, aurkikuntzak eta garatutako lanen prozesua ezagutzearren. Kulturako zuzendaritza nagusia, Bianako Printzea erakundeko ondare historikoaren zerbitzuak amaitu ditu irailaz geroztik Iratzeko monasterioko elizan egiten ari ziren arkeologia indusketak, eta ondorioz, gainezarritako 3 elizaren zimendatzea aurkitu dute. Lehen tenplua gaur egun ikusten duguna da. Artearen historialari guztiek onartutako kronologiaren arabera 12. mendearen erdialdetik 13. mendearen hasiera artekoa. Beranduago, beste elementu batzuk erantsiko zizkioten, hala nola 16. mendeko korua eta klaustroa. 3 absideko 2. eliza bat bazela jada ikusi zuten indusketa aurretik. Obren aurretik burututako georradar lanak zirela medio. Horren kronologia zehatza zaila da ezartzen, zimendatzearen egiturei data jartzen laguntzeko materialarik ez egoteagatik, baina baliteke 11. mendeko eraikuntza izatea. 3. eraikinak nabe bakarra du burualde lerro zuzenarekin, eta barruko kontrahormekin ikonostasio eran jarrita. Teudano abadearen aipamena duen lauza bati esker, 1958an dokumentatua, esan daiteke eliza hori apaiz horren garaikidea zela, nahiz eta zaila izan eraikitzeko edo sortzeko data zehaztea. Egitura hori ez eta 10. mendeko Teudanoren aipamena duen hilobiko lauzaz gain, 12. mendearen erdialdeko beste inskripzio batzuk ere aurkitu dituzte. Kanpaien labea elizaren behealdean edota zenbait hilobi hegoaldeko horman, aurrerago aztertu beharko direnak. Indusketa bereziki zaila izan da ondorengo eraikuntzak eraikitzeko egiturak eraisteagatik. Era horretan, soilik zemendatze parean aurkitu dira aztarnak, hormarik, altxaerarik edo zutabeak edo kapitelak bezalako elementu arkitektonikorik gabe. Halaber, lanak zaildu dituzte 12. mendetik 19. mendera arte egindako hobiratzeek, lurra zulatu eta geruzak nahasi baitituzte, indusketaren beraren sekuentzia zailduaz. Nafarroako gobernuko ondare historikoko eta indusketaz arduratu den trama kabinetea enpresako teknikariek txanponak bezalako material kultural batzuk apenas aurkitu dituzte, eta ez da inolako auturik edo tresnarik azaldu hobietan. Ondorioz, zaila da estratuen testuinguru kronologikoa ezartzea. Ikus dezagun gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpena. Gaur, nabarmen aldatuko da eguraldia. Fronte hotz bat iritsiko da. Zerua lainotuta geratuko da eta zaparradak sarri botako ditu, noizbehinka mardulak, batez ere kantauri isurialdean eta goizean. Arratsaldean atertzera egingo du eta gauean ostarteak irekiko dira. Mendebaldeko haizea ibiliko da, ipar ukituarekin, eta kostaldean bolada zakarrak izango dira. Temperatura egunean zehar jaisten joango da. Arratsaldean baliteke elurkota 800 edo 1000 metrora jaistea, baina ordurako atertzera egingo du. Bihar larunbatean giro aldakorra izango dugu. Hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, baina eguerditik aurrera hodei gehiago espero dugu beste fronte bat iritsiko delako. Arratsaldean eta gauean euria egingo du, noizbehinka zaparradak botako ditu eta kantauri isurialdeko zenbait lekutan ugari egin dezake.
Elurkota jaisten joango da eta gauean 1000 metro inguruan egon daiteke. Hasieran, hego osagaiko haizea ibiliko da, baina arratsaldean ipar-ekialdera egingo du. Tenperatura maximoetan aldaketarik ez, baina minimoak jaitsiko dira eta barnealdean izotza egingo du, bereziki Araban. Bukatzeko, astea negu giro hotzarekin amaituko dugu. Zerua oso hodeitsu egongo da eta prezipitazioa espero dugu, bereziki mendebaldean. Elurkota jaisten joango da. Goizaldean 700-900 metro inguruan egongo da, eta arratsalde eta gauean 500-600 metro inguruan, baina elurkota gehien jaisten denerako prezipitazioa oso eskasa izango da. Ipar-ekialdeko haize bizia ibiliko da, bolada gogorrekin kostaldean eta mendi inguruetan. Tenperatura maximoak 3 eta 9 gradu artekoak izango dira, beraz, hotz handia egingo du eta ipar-ekialdeko haize zakarrak hotz sentsazioa handitu egingo du. Ikusitzagun orain gaurko eguneko efemerideak. Gaurko egunez 1600 urtean, Pedro Calderón de la Barca, Espainiar dramaturgoa, jaio zen Madrilen. 106 urte beranduago, 1706ko urtarrilaren 17an, Benjamin Franklin, politikari, zientzilari eta asmatzaile estatubatuarra jaio zen. Gainera, egun berean, baina 1889 urtean, Al Capone, Ameriketako estatu batuetako gangsterra jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez duela 12 urte, Bobby Fischer xakelaria hil zen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Zizurrekin hasiko gara. Ipar Ardoiko kirol proiektua gelditu ondoren, udalak jakinarazi du obrak berriz ere martxan jarriko direla beste enpresa baten eskutan. Horretaz gain, gaur gaueko 10etan eta bihar arratsaldeko 8etan, Pasos de la Política Española izeneko antzerki emanaldia izanen da kulturetxean, eta 6 euroko sarrerarekin. Espainiako egungo politikari iraganetik egindako kritika garratza da. Atal labur eta irrigarriak dira, erdi aroko pauso zaharren antzekoak. Guztiak ere entretenigarri eta divertigarri, gaur egungo gehiegikeriak salatzeko. Aski da izenburu batzuk aipatzea, La Manada, La tumba del dictador, La concertina. Kritika divertigarria egoera guztiz mingarriari. Gainera, bai larunbat eta bai igandean, haurrentzako antzerki saioa ere eskainiko dute. Ana Montaña y un cuento medieval obrarekin. Gaztelaniaz izango da 3 urtetik gorako haurrei zuzendua dago eta sarrerek 4 euro balio dute. Istorioa berdintasunaz, alduntzeaz eta askatasunaz mintzo da. Atarrabiara pasako gara orain. Udaletxetik jakinarazi dutenez, kiroletako ekintzetarako programa sustapenerako, herriko elkarteentzako eta kirol federatu amateurrentzako laguntza deialdiak zabaldu dira. Horretaz gain, talde artistiko iraunkorrekiko hitzarmenak sinatzeko deialdia ere egin dute, eta zabalik egonen da otsailaren 15 arte. Dena den, deialdi hauen informazio guztia udalaren webgunean kontsulta daiteke. Gai aldatuz, bihar, kimera antzezlana ikusteko aukera izanen da kulturetxean arratsaldeko 6etan. 3 urtetik gorakoi zuzendua dago eta sarrerek 3 euroko prezioa dute. Ikuskizunak hainbat disiplina uztartu ditu eta bidaia emozionala proposatzen dio ikusleari antzerkiaren, zirkuaren eta musikaren bidez. Bukatzeko, igandean, Monet y Debussy, Reflejos en el agua izeneko ikuskizuna, izanen da 7:30 toki berean 8 euroko sarrerarekin. Ikuskizunak musika, dantza eta pintura uztartu ditu. Arpa, txirula eta dantza, izan ere, digitalki animatutako Moneten margolan proiekzioekin fusionatzen dira. Debussyren musikarekin, argudioak Monet zarraren azken urteak ditu inspirazio iturri. Pintorea ia itxu bere lorategi urdunera erretiratu baitzen edertasunaren bila. Maider Gabilondo dugu orain gurekin platoan, bera Nafarroako gobernuz kanpoko erakundeen koordinakundeko kidea da. Bai, kaixo. Zer moduz? Ongi.
Zer da Nafarroako gobernuz kanpoko erakundeen koordinakundea izen horrekin? Izen luzea du. Baina ere izenak dion bezala, garapen lankidetzan aritzen garen erakundeak biltzen dituen koordinakundea Nafarroan, ez? Erakunde bat lortu dugu, ia 50 gobernuz kanpoko erakunde gara momentu honetan, eta guztiok elkarlanean garapen lankidetza bultzatzeko eta hemen gure gizartean pixka sensibilizazioa bultzatzeko, garapeneko gaietan. Esan duzu, ia 50 bat erakunde, zaretela? Eta ze alorretakoak dira? Edo zein alorretakoak? Gehiago zerbait konkretua? Denetari daukagu, aniztasuna oso handia da. Batzuk osasun alorrean lan egiten dute, hezkuntza alorrean beste batzuk, genero berdintasuna bermatzeko lanean beste batzuk, bidezko merkataritza bultzatzen dutenak. Gure kasuan UNICEFekoa naiz eta aurren eskubideak bermatzeko lan egiten duguan eta hemen. Aniztasuna oso handia da. Beraz, ez dago igual kezka nagusirik, hemen Nafarroan horrela zerbait? Guztio biltzen gaituena da giza eskubideak bultzatzea. Hori argi dago eta mundu justo bat eraikitzeko lanean ari garela denok, ez? Hori da denok elkarrekin duguna, ez? Gero horren barruan, gehiago edo gutxiago elkartzen gara, erakunde batzuk edo beste batzuk, ikusten dugunean proiektuak amankomuna ditugula, edo nazio berdinean lanean ari garenean, eta horrelako gauzak. Eta zergatik da garrantzitsua gobernuz kanpoko erakundeentzat koordinakunde honen barne egotea? Guk UNICEF moduan argiekin nuen hasieratik eta sortzaileetako erakunde bat gara, ez? Guk uste dugu denon artean indar handiago dugula, hemen guztiok nahi dugu pixkat eragintza politikoa egitea eta hori egiteko asko errazagoa da denok batzen bagara, ez? Eta helburu komun batzuk adosten baditugu denon artean ikuste indarra handiagoa daukagula. Beste alde batetik badago bokazioa baita handiak txikia laguntzeko eta horrelako dinamikak sortzeko, ez? Nik uste dut denok jokatzen dugula papel garrantzitsu bat garapen lankidetzan, handi eta txiki, eta guztion artean sareak eraikiz, nik uste lan hobeagoa egin dezakegula. Hausnarketak asko sakonagoa dira, nik uste eragintzarako kapazidade asko handiagoa daukagula guztion artean. Eta esan duzu hori, Nafarroa mailan 50 bat erakunde egotea asko da, ala gutxi, ala ez dakit. Adibidez, konparatuz beste komunitateekin? Asko da, azkenan 6.000 biztanle gara, 50 gobernuz kanpoko erakunde, erdia baino gehiago esan dezakegu koordinakundean barruan daudela eta garrantzitsuena koordinakunde barruan daudela. Nafarroan garapen lankidetzak beti eduki du oso garrantzi handia, estatu mailan adibidez, beste probintzia batzukin konparatuta, Nafarroak pisu handia dauka eta misiolarietatik hasita ia esan dezakegu bizi guztian izan dugula garapen lankidetzat tiporen bat gure herrialdean, ez? Eta erakunde ia guztiek, handi guztiek, beraien sedea daukate Nafarroan, garapenerako laguntza ofiziala beti izan da portzentaia handi bat Nafarroakoa, beti nik uste referentzia izan dela Nafarroa inguruko herrialdeen artean eta estatu mailan. Orduan hemen herritarrak kontzientziatuta daude? Nik uste baietz, beti egon direla. Guk askotan estatistikak ikusten ditugu eta biztanleko bazkide kopurua proportzio handienetakoa Nafarroan ematen da erakunde gehienetan, Eta hori horrela izan da betidanik, ala joan da aldatzen adibidez krisiarekin, egon dira? Hombre, krisiak, golpe handia eman dio garapen lankidetzari, bai laguntza ofizialari, eta, claro, erakunde asko, beraien emariak jeisten ikusi dituzte, eta bazkide kopurua jaitsi dira. Nik esan gure kasuan, eta beste erakunde askon kasuan, jarraitu dugu hasten, gero eta bazkide gehiago izan ditugu. Batzuk eskatu dute, nik kuota jaitsi behar du, nik momentu honetan ezin du jarraitu eta
baja guztiok izan ditugu oso handiak, ez? Baina beste alde batetik, beste asko engantzatu dira momentu hortan da esan dute, bueno, nik orain aldut eta badaki beste batzuk ezin dutela, eta bazkide egingo naiz, ez? Jendean ikuste oso, bueno, bihotzoneko implikatzen dela. Bueno, implikazioari buruz hitz egin dezakegu asko, hori nik uste bai asko aldatu dela. Implikazioa eta aktibismoa asko aldatu dira nik uste. Alde batetik dauzkagu bazkide gehiago eta bueno, nik uste, gizartean hori erakundeetan parte hartzeko aktibismo tipo hori hasi egin dela, baina beste alde batetik nik ikustot fenomeno guk eskatzen badiogu gure bazkidei, gure jarraitzaileei mobilizazio bat egitea kale mailan adibidez, hori galdu da guztiz. Nik uste orain aktibismo hori sofatik, o pixkat, honetan ere merkatuak eragin izan duela. Eta beste gauza batzuk ere externalizatu, kanporatu egin ditugun moduan, nik uste du solidaritatea ere externalizatu egin dugula. Nik uste bazkide egiten garela, eta ja aktibismo hori delegatu dugu erakunde hortan. Erakundeak egin dezala, nik apoiatzen du, nik jarraituko du dirua ematen, baina nik nire aktibismoa zuzendu dut hortik. Eta bereiek egin dezatela lana, niri kuota ordaintzea eta like bat o me gusta bat horren bihotz gorritxo bat jartzea. Bai, baina, hortik aurrera, nire papela bete dut, ez? Nik uste hori asko aldatu dela. Nik uste ez. Egia da, den aldatzen ari dela, eta gu ere egokitu behar garela, garai berrietara eta aktibismo berri ontara, ez? Eta nola da posible aktibismo ontara egokitzea? Bueno, erronka handia da, eta horreko dugu nite bezala horretan ari gara, eta koordinakundean ere, badago horri buruzko kezka eta eztabaida, ez? Nola egiten dugu jendea gehiago parte hartzea proiektuetan, inplikatzea, eta nik uste jendea arro sentitzen da egiten dugun lanataz. Gu bazkideri galdetzen diegu, esaten dugu, gertatzen dauekin ez dira mugitzen. Galdeketak egiten dira, oso horro gaude, gustatzen zaigu egiten duzuen lana, eta proiektuan parte sentitzen gara. Bale, ondo dago, bentsat, termometroan dago, baina, gauza ezberdinak eskatu behar dira. Eta gure estrategia kasu honetan da asko gaztei entzutea. Moldeak aldatu behar ditugu, ezin dugu beti pentsatu, etorriko direla Plaza del Castillora mobilizatu behar ditugula gure bazkidea. Ez dute nahi hori egin. Entzun dezakegun beraiei, ze nahi dute, zergaiti datoz, zer egin dezakegun beraiekin eta nola egokitu gaitezken, denbora berri hauetara. Orain gazteak aipatu dituzula, gazteak ere sartzen dira eta inplikatzen dira erakunde mota hauetan. Bai. Nik uste implikazioa ezberdina da, baina bai inplikatzen dira, kopo 25 hortxe ikusi dugu, gazte guztia klimaren kontra, klima aldaketaren kontra borrokatzen eta mobilizatzen, eta gazteak asko mugitzen ari dira. Baina beraien mugitzeko era ezberdina da, aldatu da, eta entzun behar diegu eta gauza ezberdinak egin behar ditugu. Eta adibidez, UNICEF-ekin, konkretuki ez, zezu bertako koordinatzailea zuzendaria zara. Ze ekintza konkretu egiten dituzue horrela jendearen gana gehiago iristeko? Badauzkagu, lehenengo egin duguna da, lehen planteatzen genituen ekintzak, para el público en general. Hori jartzen zen, proiektu guztietan para el público en general. Baina el público en general ez du balio. Orduan, zuzendu behar gara pertsona bakoitzari, beran kezkak entzun, berak nahi duena eskainiz, neurri batean. Eta hor ez da berdin inplikatzen da parte hartzen 60 urte dituena, edo 25 urte dituena, edo 18 urte dituena, egoerak oso desberdinak dira, baina denek jokatu dezakete papel garrantzitsu bat. Eta orduan ditugu programa ezberdinak unibertsitatean, programak garapen hezkuntzarako programak eskoletan, publiko bakoitzari egokitu pixkat informazioa
eta baita, bueno, parte hartzeko erak. Batzuk izango dute enpresa bada emari ekonomikoa egitea, baina gaztea baldin bada ez diogu emari bat eskatuko diogu beste implikazio mota bat, ez. Eta nola kolaboratu daiteke gobernuz kanpoko erakundeekin? Ekonomikoki izan behar da, ez dakite badaude beste moduak? Jende gehienak ezagutzen dutena da ekonomikoki, eta ez dut esango ez dela garrantzitsua, oso garrantzitsua da, ze fondoa behar ditugu proiektuak egiteko. Bolondresa izatea oso garrantzitsua da, alde batetik bolondrez izan da jendeak hobeto ezagutu dezakelako zer lan egiten dugun eta egunean implikatzen zara proiektu baten, eta bakoitzak berak eman alduena eman aldu, ezagutza aldetik, denbora eta barrez, hori bolondrez izatea oso garrantzitsua da. Eta beste alde batetik, askotanik esaten dut, ni baita nahi dut jendea irakurtzen duena guk argitaratzen ditugun notiziako buletinak. Hori informatua egotea oso garrantzitsua da, ze badakigu ze garaitan bizi garen, eta claro, ze notiziak dauden medioetan, eta ze indar duten beste indar batzuk gurekin konparatuta, ez da, bueno, ja, irakurtzea gure buletina edo gure webgunean sartzea eta informatua egotea guk egiten dugun lanataz, hori ere oso garrantzitsua da erakundeentzako. Eta gero, beste guztia, sare sozialena esaten duguna, like, me gusta eta retweet ere oso garrantzitsua da, ezagutzen ematea, zure inguruan artean, zure lagunen artean, ze gertatzen den, ez? Den munduko egoera, denuntzia ezagutzera ematea, notizia positiboak ere ezagutzera ematea, ematen du gobernuzkapuko erakundei entzute zaigunean da dirua eskatzen ari garenean, baina beste 1000 notizia ematen ditugu, proiektu bat bukatu denean eta emaitzak oso onak izan direnean ere saiatzen gara hori notizio hori gizarteari ematen. Alde batetik eskerrak emateko beren diru laguntzagatik, erakusteko emaitza izan ditugun, eta hori oso zaila da helaraztea gizarteari. Eta hori sare sozialen bitartez egin dezakegu, ez? Eta orain, zeintzuk dira erronka nagusiak, hemen Nafarroako gobernuz kanpoko erakundeentzat? Bueno, aipatu duzuna, ez? Nola fondoa, aktibismoa. Bai, alde batetik borrokatzen ari gara eta eragintza politikoan gai bat oso garrantzitsua daukaguna, da errekuperatzea garapenerako laguntza ofiziala, ez? Gobernuak emate zuen portzentaia asko jaitsi zen krisi garaian eta oraindik ez dugu errekuperatu. Orain aurrekontuen inguruan dabiltzala, eskari bat egiten dugu, pixkat hori konpromesu hori berriro errekuperatzeko eta pixkat fondoa gehitzen guteko, fondoa garrantzitsua dira. Dauzkagu momentu enten, historian ez da egon hainbeste nazio gerra dagoenik eta hainbeste milaka pertsona konflikto nazioan bizirenik, ez? Eta laguntza humanitariarako erronka oso handia da, ez? Mundu guztian zehar, beraz, fondoak behar ditugu eta garrantzitsua dira. Eta beste alde batetik, pixkat hori egokitzea aire berrietara eta pixkat aktivismo hori rekuperatu izan behar den moduan. Ez dakigu oraindik nolako izango den 2020ko hemendik aurrerako aktivismoa, baina nolala izan beharko da. Eta etorkizunera begira, orokorki, ikuspuntu positiboa duzu? Nik uste baiet. Nik uste, krisiak ere, balio izan digu hausnarketa egiteko guztiok, gure erakundean barruan, eta, lastra asko ere soltatu dugu bidean, ez? Eta nik uste orain ja, berriro fuerte gaudela, hasteko eta ekintza gehiago burutzeko, eta proiektu gehiago aurrera eramateko, ez? Eta uste duzu noizbait posible izango dela erakunde hauen beharrik ez izatea? Gu desagertzea. Hori da gustatuko litzaiguna. Egia da, niri asko gustatzen zait, igual ikusi duzunean pixkat evoluzioa komunitate batzutan, ez? Nola zeuden lanean duela 20 urte eta
zer eraiki ahal izan den urte hauetan gune bakoitzeko movimentuak bultzatuz eta gogortuz eta apoiatuz. Horrek esperantza handia ematen dizu, ja lehen gu geneukan papela, itzen gotu UNICEF moduan, lehen toki batzutan janaria, ura, medikamentua dena gu ari ginen banatzen, eta gaur egun nola sistema funtzionatzen duen profesionala dauden, bertan badagoen mobilizazio sozial bat, zerbitzu sozial horiek babesten dituena, instituzioak duten indarra eta gaitasuna, hori oso egunen baten iritsiko gara, desagertzera, ez? Eta orain bukatzeko ez dakit zerbait esan nahi duzu, nola mezuren bat bidali, eta adibidez norbaitek kolaboratu nahiko balu, edo... Bueno, bi gauza esan dut, koordinakundean zer egiten dugun eta nortzu garen, eta gehiago jakin nahi badu, edo bolondrez bezala kolaboratu nahi badu, edo hor badukagu komisio bat, 3 komisio lantalde dauzkagu, bat komunikaziokoa, eragintza politikoa jaitzen dut, eta hezkuntza, elkartasuneko eskolen proiektua. Eta komunikazioko proiektuan bolondreza behar ditugu, orduan animatu nahi dut jendea ezagutzera zer den Nafarroako Gobernuz kanpoko erakundeen koordinakundea, zer egiten dugun eta nola kolaboratu dezaketen koordinakundeakin, eta han bertan aurkitu aldituzue 50 erakundeok nortzu garen, webgunean linkak aurkitzen dira webgunean, eta han gu ezagutu gehiago, eta kolaboratu nahi dute, ongi etorriak izango dira denak, bai. Eskerrik asko, zuei. Hona etortzeagatik eta guztia kontatzeagatik. Bai. Mila esker. Zuei, agor. Bukatzeko, errepasatu dezagun asteburu hontako agenda. Bihar goizean, 12:00 karrika dantza jardunaldia izanen da zentralen musutruk. Bihar ere, baina arratsaldean, aurrendako safari euskarazko antzerkia egongo da Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 6:00. 3 urtetik gorako zuzendua dago eta sarrerek 3 euroko prezioa dute. Fabaren errege besta ospatuko da egun osoan zehar Iruñean. Santa Maria eliza inguruetan ekintza desberdinak egingo dira goizeko 11:30 hasita. Horretaz gain, Asterix edabe magikoaren sekretua zinema euskaraz egongo da Burlatako kulturetxean arratsaldeko 6:00. Sarrerek 2 euro balio dute lehenago erosiz gero edo 3 lehiatilan bertan erosita. Gainera, asteburu hontan bukatuko dira Yamaguchi Torri kultura japoniarraren inguruko jaialdia, Iruña beltza jaialdia, eta dantz jardunaldiak. Urtarrilaz aldiz hilabete osoan zehar jarraituko du Sanduzelaiko Zibiboxean jarduera desberdinekin. Hurrengo asteartean bestalde sortu soltean erosteko zure boltsak tailerra ospatuko da Iruñako udaleko ingurumen hezkuntzako museoan. Euskaraz izanen da arratsaldeko 6:00 eta joan ahal izateko lehenagotik izena eman behar da. Bukatzeko, otsailera arte 3 hari hori erakusketa bisitatu daiteke Ziudadelako labean. Orain, eta gaurko saioarekin bukatzeko, igandean baluarten arratsaldeko 6:00 baloreaken ikuskizuna egongo denez, haien bideoklip batekin agurtuko zaituztegu. Mila esker eta asteburu ona pasa. Lagunen esperoa bosteko aiman ta indartxo sentitzen aiz luna agertu zaidan momentuan. Bakarrik ikusi dut mutil bat berri omen herrian. Enuke nahi nik leku berri batean adizkidarik izan gabe bizi. Sorry.
dezagun ba mundu berri bat hemen denon txaldekua izango duena. Uztitzagun gehiuak etxean, ta iraiki txabola bat. Ametxen jaiotegia izango da, ta zuen ongietorria izango zara. Batera indartsuago gara, arazorik baduzu zatoz gurekin denok izango gara balorea. Batera indartsuago gara, arazorik baduzu zatoz gurekin denok izango gara balorea. Batera indartsuago gara, arazorik baduzu zetoz gurekin denok izango gara balorea. Bat, bi,